kontatzera etorri naiz. Beira, egun batean joan nintzen Gorbeia mendira. Badakizuen non dagoen Gorbeia mendia? Bueno, danok dakizuen. Ba, begira. Ona da. Joan nintzen Gorbeia mendira eta topatu nuen artzain bat, pastore bat. Eta pastoreak kontatu zizkidan ipuin asko. Baina, ipuin guztiak bukatu zitzaizkionean, esan zidan, gustora entzungo neukez nik munduko ipuinek, nik Euskal Herriko ipuinek dakidez bakarrik. Eta nik esan nion orduan, ba begira, hartuko dut nire egurrezko maleta zarra, Osaba Jose Mariren maleta zarra, eta munduari buelta ematera joango naiz. Eta munduan zehar entzuten ditudan ipuin guztiak zuri kontatuko dizkizutke. Hori ingozu? Bai, hori ingo desanio. Eta joan nintzen nire maletarekin munduari buelta ematera eta eman nion buelta osoa. Badakizuen mundua borubila dela, ez da? Bai, klaro, ja, handiek zariezu, handiek. Eta heldu nintzen Txinara, eta han kontatu zidaten Xagu erregearen ipuina. Ipuin klasiko bat da, eta zuek igual estruktura jakingo duzue. Xagu bat, badakizuen Xagua zer da? Arratoia ez da, arratoia izaten da handia. Eta motza, eta etxusia, eta zikina, eta arriskutsua. Baina xagua izaten da txiki-txikia, eta batzutan egoten dira xagu zuriak ere, olako txikiak. Eta oso simpatikoak dira. Bakarrik gustatzen zaie gaztaia gehiegi. Eta orduan, etxeko andreekin ez dira ondo konpontzen baserrian, baina ja pisuetan ez dago xagurik. Zuen etxean badago xagurik? Claro. Baserrian bai, baina kanpoan galdaka ondia ez dago. Nik ikusi nuen arratoi bat. Arratoia. Arratoia da xagua. Eta arratoia da rata. Eta xagua da raton. Erderaz konfunditu egiten dituzte. Mugitu arratoia ez. Mugitu xagua, ordenadorearena xagua da. Ez da arratoia. Arratoia da rata. Bueno. Hori geroago ikasiko duzu, baina ja gaurtik badakizue. Xagu hori onela egitzen zen. Pentsatzen zuen beste xagu guztiak baino importanteagoa zela. Eta beste xagu guztiek, xagu erregea deitzen zioten. Adarra jotzeko ez da, edo hile hartzeko badakizue, baina berak sinetxi egiten zuen eta onela jarraitzen zuen. Ni bai, xagu, erregea, bai, ni, eta beste guztiek bar egiten zioten. Eta xagu erregeak bazeukan alaba txiki bat. Eta, badakizue jendea nolakoa den, eta alaba txiki hori printzesa, edo xagu printzesa esaten zioten. Eta oso txiki eta polit-polita zen, zuek orain zareten moduan, ez da? Ze xagua zen txikia eta gainera gaztea. Baina badakizue hau ipuin klasiko bat da, ze Txinan ipuin klasikoak egoten dira. Orain igual hasiko ziren ipuin modernoak, baina orduan nio nintzenean ipuin klasikoak zeuden. Eta orduan xagu erregeak esan zion alabari. Zurekin munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena ezkonduko da. Eta xagu printzesak esan zion, ez, nik xagu grisa maite dut, nik xagu grisarekin ezkondu nahi dut. Eta aitak esan zion, ez, nik esaten dudanarekin ezkonduko zara. Eta alabak esan zion orduan, baina aspaldiko ipuina denez, aspaldi alabek ez zioten esaten ez erraitari, ez zioten erantzuten. Baina xagu erregeak etzekin nor zen munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena. Eta orduan zer egin zuen?
Xagu zaharraren gana joan zen. Ze zaharrek. Zuek aitite eta amamata badauzkazue? Eta asko dakite, ez da? Aititek asko daki, bai, ze urte askorekin esperientzia handia izaten da. Eta xagurra zaharrari galdetu zion orduan. Nor da munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena? Xagu zaharrak pentsatzen gelditu zen. Ze galdera zail bat egiten denean, pentsatzen gelditu behar da. Zuek egoten zarete pentsatzen geldi? Eta nola egoten zarete, hola? Pentsatuko dugu pixka bat, pentsatu oraintxe pixka bat. Nor da munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena? Ba, xagu zaharrak esan zuen. Nik uste dut munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena iguzkia dela. Iguzkirik gabe ez dago egunik eta ez dago gaurik, ez dago galdaka horik, ez dago arbolarik, ez dago psikomotrizitate gelarik, ez dago andereñorik, ez dago kamararik, ez dago umerik, eta ez dago gusanik. Arrazoia dautazu, banoa eguzkiaren bila, esan zuen Xagu erregeak. Egunon, txikito, zer behar duzu? Gure alabarekin ezkontzeko eskatzera datorzen, zu zara munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena. Oker zaude, txikito, esan zion eguzkia. Ni altsua, fuerte eta indartsua naiz bai. Baina, hasten naiz mundua berotzen. Bueno, mundua, lur planeta. Ze hau eskola bat da, Lur planeta berotzen hasten naiz. Eta berotu nabilenean, etortzen da odeia. Eta parean ipintzen da. Eta nik ezin dut lurra berotu. Odeia da, ni baino altsuagoa, fuerteagoa eta indartsuagoa. Orduan esan zuen Xagu erregeak. Banoa, noren bila? Odeiaren bila. Zer behar duzu, txikito? Esan zion odeiak. Gure alabarekin ezkontzeko eskatzera datorzen. Zu zara munduko izakirik altsuena, fuerteena eta indartsuena. Oker zaude, txikito. Ni altsua, fuerte eta indartsua naiz bai, baina eguzkia lurra berotzen hasten denean. Eta ni parean ipintzen naizenean epele-peletan. Etortzen da haizea. Eta berak nahi duen lekura eramaten nau. Haizea da, ni baino altsuagoa, fuerteagoa eta indartsuagoa. Eta orduan Xagu erregeak esan zuen, orduan banoa noren bila? Haizearen bila. Ematen zien beste guztiek, Xaguari ere bai. Eta haizea bizi zen lekura hurbilduara, ba, Xagua da ezazu. Ze, ez dakigu, igual hotzagatik, edo igual bildurragatik. Zuek neguan, hola, haize handia dagoenean txamarra eramaten duzu, ez da? Eta txotoa ere bai, ez da? Haizea handia dagoenean, hola, ze ondo, hemen barruan, ze ondo. Bueno, ba, Xagu erregea, hola ze, ez txamarrarik eta ez ezer. Eta ja, hotzak zegoen. Zer behar duzu, txikito? Esan zion, haserre betiko moduan.
gure alabarekin ezkontzeko eskatzen anatorze zuzara munduko izakirik altsuena, forten eta indartsuena. Borroka zaude, txikito, zezia. Ni altsua fuertea eta indartsua naiz bai, baina, odei hartu eta nahi dudan lekura eraman nahi dudanean, badaramat, eta jotzen dut mendia. Eta bultzeta, mendia. Ez da mugitzen. Mendia da, ni baino altsuagoa, fuerteagoa, eta indartsuagoa. Santzio naizeak betiko moduan, aser, ze lasai egoten zenean, etzen egoten naizeak. Orduan lehen baino bildu apur bat gutxiagorekin esan zuen Xagu erregeak. Orduan banoa noren bila? Mendiaren bila. Eske mendia, zuek joten zarete mendira, Gorbeiara. Eta zer egoten da? Aldapa ez da, edo aldatza. Eta aldatzean gora, neka eginda zijoan Xagu erregea. Zuek mendira zoazenean nekatzen zarete ez da? Aitaren lepoan joaten zarete? Norbait. Trampa, aitaren lepoan ez da joan behar, Aita nekatu egiten da. Asko nekatzen da aita. Ume honek asko pixatzen du. Ez, joan behar da. Oinez, ping. Bueno. Txinan mendiak ez dira mugitzen. Hemen ere ez da. Zer duzu txikito. Gure alabarekin ezkontzeko eskatzen anator, ze zuzara munduko izakirik altsuena, fuertena, eta indartsuena. Oker zaude txikito. Ni altsua fuertea eta indartsua naiz bai, baina orbean bizi da Xagu grisa eta zuloak eginten ditu eta Xagu grisa ibiltzen da batetik bestera hainike zuloetatik eta nire kili egiten dit. Kili eta ezin naiz mugitu. Ze txinan ez dira mugitzen mendiak. Eta Xagu grisa da, ni baino altsuagoa, fuerteagoa eta indartsuagoa. Akordatzen zarete nor zen Xagu grisa? Orduan Xagu erregak esan zuen, Angela Maria. Xagu grisa, azkenean gure alabak arrazoia zeukan. Eta alabari esan zion, badakizu, azkenean norden munduko izakirik altsuena, fuertena eta indartsuena. Xagu grisa. Eta Xagu printzesa tristetu edo posto egingo zera, pentsatzen zuen. Klaro. Eta orduan, bukaeran, ikuin klasikoak badakizuen nola bukatzen diren, abela esmatzen duzuen, Igerri. Claro, azkenean esaten da, baina, badakizue, esteiak, edo bodak, edo ospakizunak, edo esteguek,
egun askotakoak izan ziren. Gonbidatu asko, nire joan nintzen, begira, antxe tokatu nintzen, kasualidadea, Txinanango mendi ertz baten, eta jirafa joan zen. Jirafa joan zen, esteietako gonbidatua zen edo inbitaue, eta joan zen tximinoa. Baina denetan graziosuena eta barregarriena, badakizuen nor izan zen? Tximino. Aber, asmatzen duzu. Eta lasin diginen, lobigoak, kroketak jaten, gero, ondo, eta gusanitoak bebai, baina hasten den guztia bukatzen da, eta esteiak edo bodak ere bukatu ziren, eta ipuin hau ere bukatu da. Orduerdi daukagu, ezta? Zerdiak arte daukagu. Handik aurrera, Txinatik irten nintzen, eta joan nintzen Uzbekistan, edo Kazakistan, edo Pakistan, edo Kazakhstan, edo ez dakit, holako baten. Eta kontatu zidaten ratapon untxiaren ipuina. Norbaitek mesede egingo balit lehioak iztea, eskerrik asko aldereño. Eske zarata entzuten da. Ze ondo. Ratapon untxiaren ipuina, kontatu zidaten. Ratapon, untxiak badakizu zer diren. Bueno, gure amak esaten du konejua. Baina, orain, untxia esaten diogu. Ratapon untxia bizi zen bere amarekin, bere ama bustantxurirekin. Eta zulo baten bizi zen, zulotxo baten. Normalean, untxiek, mendian bizi diren untxiak zulo baten bizitzen dira. Ez dira bizi etxean, ez. Horiek lehen txikien ipuinak dire. Eta esan zion ama rataponi, ratapontxu. Nik joan behar dut ondoko belardira edo bedartzara bedar goxoak batzen. Zu egon hemen eta ez mugitu belarriaren punta ere. Eta rataponek esan zion. Ez ama, enaiz mugituko, ez dut mugituko, ez da belarriaren punta ere. Eta joan zen rataponen ama bustantxuri. Eta ratapon gelditu zen isil-isilik eta geldi-geldi. Oso zaila da isil-isilik eta geldi-geldi egotea, ez da? Oso zaila. Mesetara joan zarete inoiz, isilik egon. Super difícil. Bueno, geldi-geldi eta isil-isilik zegoen. Eta ikusi zuen txori txiki bat. Adar baten saltoka. Saltoka zebilen, saltoka, eta apurtu zitzaion adar txikia, eta joan zen berantza, eta egan joan zen. Eta barregura barre egiteko gogoa etorri zitzaion rataponi. Baina ez zuen egin barre. Ez zuen mugitu ez da belarriaren punta ere. Orduan, euliak izaten dira bagolako euli handi batzuk, ez dute egiten ezer, baina tontoak eta molestatu bakarrik egiten. Eta ikusi zuen euli bat handia, gelditu zitzaion hantxe, zurraren puntan gelditu zitzaion. Eta
Kili egiten zion, kili handia ezin zuen aguantatu. Baina Ratapon etzen mugitu. Ez zuen mugitu ez da belarriaren punta ere. Eta joan egin zen euria, azkenean. Eta alako baten entzun zuen zarata bat. Rataponek pentsatu zuen, zereba ote da zarata. Eta berriz ere entzun, baina etzen mugitu, ez da belarriaren punta ere, eta berriro entzun zuen. Zer ote da zarata hori? Zerk egiten ote du hots hori? Baina etzen bigarrenean ere mugitu, ez da belarriaren punta ere. Ez zuen mugitu. Eta hirugarrenean ikusi egin nahi dut zer den zarata hori. Eta orduan han azaldu zen suge handi bat. Eta salto egin zion, eta Ratapon, hasi zen bildu, ze sugeen teknika hori izaten da, ezta? Batzen dute bueltan ikusi duzu dokumentaletan. Bai, eta gero, ito, oso arriskutsua da itotzea, bai, ez probatu. Eta, ama! Esan zuen Rataponek, eta sugeak estutu zuen. Eta Rataponen amak bustantxurik, ez zuen entzun. Eta berriro esan zuen orduan, luze bat. Eta orduan Rataponen ama bustantxurik, Ratapon! Bota belarra, bazterrera, eta hana behatu zen. Eta Ratapon zegoen lekura, heldu zenean, Ratapon zegoen... Bai, ez da barre egiteko, oso txarto pasatzen ari zen Ratapon. Eta Rataponen ama bustantxuri orduan aserre baino aserreago joan zen, eta egin zion atzamarka eta arrasto txiki bat egin zion, baina sugeak ez zuen Ratapon askatu. Eta orduan Rataponen ama bustantxuri berriro joan zen atzera, eta berriz ere joan, eta egin zion erpak eukitzen dituzte, eta sugeak ez zuen askatu Ratapon, eta Ratapon zegoen, bueno, itotzeko zorian, oso horixe kendu egin didazu ahotik. Eta ezin zuen esan ama ere, esan ahaltzuen bakarrik, bakarrik. Ma ezin zuen esan. Eta oso haserre Rataponen ama orduan atera zituen hankatako erpak badakizue, guk egitzen ditugu atzazalak, hori da. Eta, edo, bueno, erpak, esan dezakegu erpak edo apatxak. Apatxak ganaduak eukitzen ditu. Eta eskuetan ere eukitzen dituzte, guk ere bai, ez da, azkazalak. Eta denak aterata oso haserre, bueno, ama, haserretzen da zuen ama? Batzuetan, eta ama haserretzen denean oso arriskutsua da, ez da? Rataponen ama bustantxuri oso haserre zegoen, eta joan zen, eta guztiekin egin zion, eta orduan ebaki edo urratu handi batzuk entzizkion, eta odola hasi zen irteten urratu edo ebaki haietatik, askatu egin zuen Ratapon. Eta orduan esan zuen bustantxurik, bega Ratapon txuko horri, eta hasi zen bustantxurik aurretik, eta Ratapon atzetik, eta sugea antzi joan, sugea, hauzekin, nondi joan den, nungoa da, zurea da? Aiba, bankuan ez sartu,
gominolea. Ama, bustantxuri. Eta ratapuntxo. Eta sugea. Baina zauriak zeuzkan, ezta? Heridak zeuzkan, eta odola botatzen ari zen, eta zeinek irabaziko du? Uste duzue zuek, zeinek irabaziko lukeela uste duzue? Untxien eta sugeen arteko lasterketa. Ba, klaro. Ze untxiak, ze matanka dauzka? Bat, bi, hiru, lau, bost. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bat, bi, hiru, lau. Bale, lau. Eta sugeak zenbat dauzka? Zero hanka. Eta orduan sugea. Gelditzen joan zen, eta ratapon, eta, bueno, ez dizuek esan, baina ratapontxuri asko kostatzen zitzegin joatea belar artean. Ikusten zuen bustantxuria, eta hau zen reklama, eta horretik ikusten zuen, eta korri, eta azkenean heldu ziren belardi zabal batera, berdea, eta belar altu zegoen leku batera. Eta ratapontxu, bustantxurik, amak esan zion ratapontxuri, gelditu zirenean. Baina ratapontxu, izan dizut ba, ez mugitzeko, zergatik mugitu zara? Eta rataponek erantzun zion. Hurrengoan ez mugituko. Eta halaxe, egin zuten zulo berri bat, eta hantxe bizi izan ziren. Ratapon eta rataponen ama bustantxuri. Eta hau honela bazan, salbadila kalabazan, eta irten dadila plazan. Eskerrik asko, oso entzule onak izan zaren.